Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur milaka eta milaka urtez gizakiak egin duen ekintzari buruz hitz egingo dugu. Eta hemen Euskal Herrian tradizio oso handia daukagu, bai, arrantza. Ba al dakizue hemengo herri asko arrantzari esker bizi izan direla? Baina horretan sakondu baino lehen, zer da zuretzat arrantza? Bizimodua, lana, ala aisialdian egiteko jarduera? Ikus ditzagun bi perspektiba. Bizimodua tradizionala izan dena bizirauteko erabili da. Historian zehar euskaldunak oso arrantzale onak eta trebeak izan dira. Bakailaoak, baleak, denetarik hartu dugu itsasotik. Gainera, itsaso oso urrunetara joaten ziren, Islandiara, Ameriketara. Mundu mailan arrantzale euskaldunek ospe handia daukate. Bestalde daukagu aisialdirako ekintza. Lagunekin edota familiarekin egiteko jarduera interesgarria izan daiteke. Natura eta animaliak gustatzen bazaizkizu, oso aukera ona izan daiteke zuretzat. Gainera, poltsiko guztietarako prezioak egon daitezke. Hortaz aparte, arrantza egiteko estiloak eta metodoak oso aurreratuak dira orain. Gaur egungo arrantzan, jasangarritasuna helburu bat da. Batez ere ingurumena zaintzeko eta bertan bizi diren espeziak babesteko. Hain zuzen ere, gehiegizko ustiapena egiten badugu beti bezala gertatuko da. Espezieak desagertuko dira eta ez dira gehiago egongo. Hala ere, eskubidea izan behar dugu elikatzeko eta arrantza egiteko. Zuri arrantza egitea gustatzen zaizu? Eta hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat eta laster arte!